Bueno, kontatzen dugu nada pixka, kurdistan inguzko, nolabait dena, eta jakina noski dena ez dagoela, ez baino, nik uste dut, jakin beharko dena edo behintzat abia puntu bat izateko asmoa dauka, ba gaiari buruzko interesa daukanak, ezer ez dakienak ere, entzun duenak, ikusi duenak, badagoela zerbait interesgarri, baina oso urruti geratzen zaionak, oso konplexu egiten zaionak, entzat, ba, nolabait euskaraz ere, ekarri beharko gaia iruditzen zitzaigun, euskaraz ere behar genuela horrelako lan bat herri kultura hurbiltzeko Kurdistanen gertatzen ari diren prozesu batzuk eta bueno, hobeto eta errazago eta gertuagotik ezagutzeko eta pixkat hori da liburua, ez? Badu noski zati historiko bat gerturatzerako ezinbestekoa dena, baina batez ere zentratzen da bai azken urteetan gertatu diren gauzetan eta eraberean gaien aldetik edo ziur aski, arreta handiena piztu dituzten fenomeno eta prozesuak, hori, ba, ekialde hurbileko testu inguruan, horre estatuek, geopolitikak tokan garrantzian, emakumearen alduntzak izan duen garrantzien beraien prozesuan, hizkuntza nola ez, uste, euskal herriko biratuko oso garrantzitsua da baita ere, eta horrelako, bizpairu foko hori arreta ipinita. Oso gustura, aritu nahi zinez, askatasun guztiz, eta era berean, bueno, bai, jakin da, ze helburu genukan amaira baten, ez, hau da, lan periodistiko bat, kronika eta analizien ere murretan, baina era berean, askotan, egunerokotasunaren muga horietatik kanpo ibiltzeko aukera izan da, eta hori nola baitere, bueno, zer da, noski, horrek ere beti dakar, egunerokotasun bezala, zer aukeratua, eta gauza batzutan foko jartzea dakar, bestatzen ez jartzea, hori badakigu. Badu, konplizte eta asko, seguraski, nabarmenena hizkuntzarena da, ez? Eta horre euskaldunon memoria ekartzen dugunean, eta beraiek bere alagitu dute konexio hori, eta zuken entzuten dituzunean, beraiek, batez ere Turkiako aldean, oso historio ezagunek iruditzen dizkizu horietako asko, behar bada zorionez ez guri gaur egunean gertatu zaizkigu dugulako, baina oso memoria urrunean ditugun historiak ere badirenako, ez? Orduan, bueno, hor bago konexio bat, eta gero, hizkuntzatik haratago, ba, ikustea badagola ekialde hurbileko testu inguru nahasi horretan ere, horrelako proiektu, bueno, aurrerakoi, feminista bat, bestelako gizarte eredu bat ere planteatzen duena, beste aukera bat, askotan, konponbideek ikusten ez den eremu baten, edo oso zaila ikusten den eremu baten, ez? Beraien bide propio eta denekiko errespetuz lantzen den bide bat lantzen dutela, ba uste dut, nahi nintzako ez bakarrik euskaldunontzat, ba, inspirazio iturri ere badela.